Kaixo, orain zenbaki osoen arteko batuketak eta kenketak landuko ditugu. Hortarako, lehenengo gauza jakin behar dugu zer den gehiago eta zer den gutxiago. Gehiago da plus hogei denean eta gutxiago ken hogei denean. Hortarako, goazen ikustea zerbait errealarekin. Hemen ditut hogei euro, hogei euro da, ditudala hogei euro, positiboak dira, hogei euro. Eta hau da, hogei euro zor ditudala, txartel gorri bat. Hora, nik hau baldin badut, zor dion norbaitik, hogei euro. Goazen lehenengoarekin. Nire ematen badiate hau, zer da? Ematen badiate hogei euro, da, gehiago ditudala. Orduan, jarriko dugu, honen baliokide bezala. Eman diate, zer? Hogei euro. Zer da, hogei euroak kentzen didatenean, edo eman behar dudanean, da, gutxiago. Zergatik, hogei euro eman egin behar ditu dalako. Horregatik, izango izake, kentzen diate hogei euro. Bestetik, hogei euro hauetatik aparte, izan daiteke txartela. Txartel hau ematen badiate, zer dut? Gutxiago. Zergatik, orain zor ditut hogei euro. Leheno ez ditut zor, eta orain hogei euro zor ditut. Orain da, gutxiago ditu dala. Orain, ematen badiate, txartel gorria hogei euro zor ditu dala, gutxiago da. Eta zer gertatzen da, nik hau baldin badut, eta kendu egiten badiate. Zer dut, gehiago ala gutxiago? Izango dut, gehiago. Zergatik dut gehiago? Zer, lehen hogei euro zor ditut, eta hor, kentzen badiate, ja ez ditut hogei euro zor. Orduan, hobeto nago. Orain ez dutelako zor. 0 euro ditut, edo ditudanak. Horregatik, kentzen badiate hogei, minus hogei, orduan, gehiago dut. Horren ikusten dezuen bezala, baldin badira bi ikurrak berdinak, positiboa da. Bi ikurrak desberdinak baldin badira, negatiboa da. Orduan, parentesi hauek kendu behar ditugu ikusten ditugunean. Hoi alde batetik. Eta gero, batuketak eta kenketak egiteko, bigarren oharra jakin behar dezutena da, zeinu berdinak dutenean, batu egiten dela. Zeinua mantenduz. Bitartean, zeinu desberdinak baldin badute, kendu egin behar da, eta aukeratu behar da, ze zeinu, balio absoluta handiena duena. Hortarako hemen ditugu adibide batzuek, eta hauekin landuko dugu. Hasiko gera lehenengoarekin. Lau, ken-zazpi. Lau, ken-zazpi, zeinuak desberdinak dute, positibo eta negatibo. Horrek esan nahi du, kenket egin behar dela. Zazpike lau, iru, arrebesiten dugu, zazpike lau, iru, eta zeinua balio absoluta handiarena, zeta bietan handiena, negatiboa. Beraz, minus iru. Bigarrena, hau da negatiboa. Hau da negatiboa, beraz, zeinu berdinak batu egin barritugu. Iru, gehi zortzi, amaika. Eta zeinua berdina, horrak, minusarekin jarretzen du. Hurrengoa, minus zazpi eta gehi hamar. Zeinua zer dute? Zeinua dute desberdina. Orduan, desberdina demara, kenketa bat inbar dugu. Hamar, ken zazpi, iru. Eta zeinua zer da? Plus ala minus. Balio absoluta handiena, 10 handiagoa. Horregatik da, plus. Positiboa delako. 0 eta ken bost. Kenketa egin behar da. Bost eta zeinua bostarena. Horregatik, hau kendu daiteke eta bihurtzen zaigu minus bost. Hemen, minus bost gehi zortzi. Bada minus, beste da plus. Orduan, kenketa egin behar dugu. Zortzi, ken bost ingo dugu. Gelditzezkigu iru. Positiboak ala negatiboak. Positiboak gehiago daude. Orduan, positibo. Ikusten dezue, ezta? Horren, parentesiak bat ditugunean zer egiten da? Lehenengo gauza, parentesiak entzea. Orduan, minus da. Orduan, minus bi. Hurrengo aldera, gehi minus. Ez dianean berdinak, jarri behar dugu, minus. Orduan da, minus lau. Minus bi eta minus lau. Zeinu berdina dute, orduan, batu egin behar dugu. 6 zeinuak mantenduz. Hurrengoa, hau izango da, minus iru, ken, edo minus, plus amabi, ikusi duzu ez da, minus amabi, hurrengoa, minus plus, izango da, minus, zeinak desberdina dialako, 8, eta orduan, kasu honetan, ditugunean, bi baino gehiago egiten da. Positiboak batu, bat bakarra dugu, hau bakarrik, orduan jarriko dugu, amabi. Eta negatiboak batu, minus iru, eta minus 8.
minus amaika. Eta orain, kenketa egiten dugu. 12 ken amaika bat. Hemen berdin. Ditugu, minus 7, hau dugu berriro minus 12, ikurra desberdina dialako. Hemen dugu plus plus, plus izango da. Hemen minus minus berriro plus. Eta egiten duguna beti bezala izango da. Bi baino gehiago denean plusak batu. Zer plus ditugu? Badugu hau eta hau. 10 gehi bat, 11. Eta orain negatiboak batu ditugu. Minus 7 eta minus 12. Minus 7 eta minus 12, minus 19. Eta orain ja, bukeran, kenketa egiten dugu. 11 ken 19, kenketa bat egiten dugu, gelditzen zaizkigu, ez du ingo 11 ken 19, ingo du 19 ken 11. Noski, 8. Eta negatiboak gehiago daudelako, minus 8. Azkena, hemen jartzen dugu minus 11. Urrengoa plus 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 da, gehi 7. Urrengoa ken plus desberdina dianez, minus jarri bat dut. Minus 9. Urrengoa plus plus, gehi. Ez da dudarik. Eta azkena, minus minus, ikurra berdina dianean, beti dia plus. Plus hogei. Horran, jarraituko dugu hemen behan, hartu bat ditugu leheneko positiboak. Horran, positiboa ditugu. Plus 7, plus lau, eta plus hogei. Horran, 7 gehi lau 11, gehi hogei, hogeita 11. Eta negatiboak. Negatiboa ditugu. Minus hogeita 11, eta minus 9. Guztira, minus 40. Kaso honetan ere, kenketa egin behar dugu, plus delako eta minus, egingo du aldere antziz, 40 ken 11, eta zer da, positiboa, negatiboa gehiago, negatiboa, beraz, horra idatziko dut. Hau da, batuketa eta kenketa lehenengo zatia. Gero arte...